Zubitoregia, alde batetik lab sindikatutik Jose Urkola, ezkerren dago zutena, Jose Mari Guraso Zaldu batetik, bere lehendakaria, Jose Mari Zeta, Kerman Garatza, komisioen oso horreazakoa, eta nire Josua Belauztegi Guraso Dekoa. Tasmoa da pixkar, egitea ondorengo ekintzak zeintzuk izango diren, eta pixkar kokapen bat ere ingo dugu, eta hemen ikan aurrera ja sarriagotan edo aurkeztu beharko gea komunikaren aurrean baina pixka prozesu abiatu denez ba bueno, emateko berri nola dizuen, ez? Entonces, nik egin duete erderaz eta Jose Marik izetak euskeraz. Du, nola baite iragarri gendun, martxan jarriko zala eta momentu dutan errealitatea bada. Oain gauzatze fasean sartu gea, gauzatze fase honetan sartzeko garaian nolabait 10.000 euroko gutxieneko diru bat behar genuen 80.000 lortzea da helburu jakin dezazuen jada 17.000 lortu ditugu eta honek ja ematen digu auskoa indarra prozesu hau martxan jartzeko hitzartu herritarren parte hartze prozesua eta horrek gero ondorioz ekarriko duen plan integralaren idazketa, ez? Edo idatzia egitea. Nola baite, esan behar dugu, nahiz eta 17.000 euroiek lortuak dien jada, eskertu, diru hori manduten guztiei, eta diberian esan, gehiagoren beharrean izango gehala. Baina guretzako diru hori lortzeaz gain edo lortzeaz aurretik, hitzartu kideak, lortzea da helburu importanteena. Ze esan nahi dugu honekin, zabaldu nahi dugula Gipuzkoa osoan, prozesu parte hartzaile hau martxan dala, eta nahi dugula ahalik eta jende gehienek parte hartzea prozesu parte hartzaile honetan. Hortarako, hitzartu kide txartela jarriko dugu martxan, berehala, 5 eurotan, ahalik eta gehien saretzen saiatuko gea, Gipuzkoan zehar, ahalik eta persona gehien izan da daitezen parte hartzaile, hemendik aurrea martxan jarriko dugun prozesu potente honetan, ez? 80.000 euro da helburu, lehen crowdfundingekin egin genuen lehenengo pausoa, kontu korrenteak ere hor zeuden, www.hirukoitza.itzartu.eusen bi kontu jada zabalik daude, lehen bakarra zeuden bezala, eta denon artean lortu behar dugu 80.000 euroitara hurbiltzea. Esan baitare, hitzarturen berri ematen jardun gehala Gipuzkoa osoan, Eureka Museoan aurkezpena egin genuenetik, jada Tolosa, Usurbil, Lasartean, Doain, Zarautz, Zumaia, Goierrin, Debagoienean, eta bihar Biteri Kultur Etxean, Hernanin, Atxaldeko Seitarritan baitare aurkeztuko degula hitzartu proiektua, eta datorren astean, martxoaren 5, Atxaldeko 7, hementxe bertan, izango da aurkezpena, Garbine Biurrun, eta Ester Larrañaga, bertan izango dialatikan, osea, Bermea Batzordeko ideak eta ezagun. Si, martxan jarri aurretikan, behar beharrezkoa da informazioa eta ez da behi da bermatzea. Eta hori, Josebak aipatu duen bezala, lau ardatzetan egingo da, osasuna alde batetikan, bestetikan demokrazia eta adostasun zabalak, baita ere, hondakinak eta ekonomiaren inguruan saio bat egingo da, eta gero, hondakinen kudeaketaren arila, gure inguruan, sortu diren beste alternatiba, modeloak, nintzat, erroztegeri alternatibak direnak, ez? Pikin bat xeetuz, esango genuke martxoaren 2 ostirala, txaldiko 6-etan, Gipuzkoako Mediku Elkargo aretoan, Zizifeko, bi zientzilarik, erraustegiaren eta erraustegiko baimenaren gabezien inguruan landu duten txostena aurkeztuko dutela, eta gero horren inguruan elkarrizketa bat izango da, beti ere, errausketa eta osasunaren gaiak astinduko diluna edo landuko dutena. Martxoaren 3-an, Eduardo Rodríguez Farré, lehen aipatu den bezala, Bartzelonako zientzilaria eta txostena prestatu duena nolabete periodistekin hor izango du elkarrizketa bat,
eta nolabait ere izango dezue tartea, bueno, barrearekin zegin eta nahiaina argitzeko ba txosten hau eta txosten honek dakarrena. Aldi berian martxoaren 9an Carlos Santa María auditorioan, Euskadiko Unibertsitateko auditorio hortan demokrazia eta adostasun zabalak landuko da. Eta hor, ba, nolabait ere gaia izango da, ba, hiritarra arduratsua edo alineatua, ez? Nolabait esateko. Hor izango ditugu Arantza Campos, Euskadiko Unibertsitateko irakaslea eta parekidetasunean aditua, Juanjo Álvarez, Berme Batzordekoa eta Euskadiko Zuzenbide katedraduna baita ere, Claudio Gómez, Deusto Barometroko arduraduna, eta Josu Arasua, Moragon Unibertsitateko irakaslea. Moderatzaile bezala, Iñaki Soto, Garako zuzendaria izango da gari. Eta gero beste bi eztabaida horiek ere bai, oraindik agian pixka bat lantzeko ditugunak, baina egiteko asmoa, hondakinak eta ekonomia landuko dituna, eta baita ere modeloen inguruan jardungo da. Antolatzaileen asmoa da, eztabaida bueno, bakoitza, komunikari desberdin bateko zuzendariekin eta arduradun batek moderatzea, eta batez ere ahalik eta gehien zabaltzea Gipuzkoan, bueno, ba, gai importanteen inguruan dagoen informazioa ahalik eta zorrotzen. Oraindikane, diseinua ez dago guztiz itxita, baina igual ideia konkretatzeko nesken ari igual atxikiz. Hogeita bost, hogeita hamar persona enpresa demoskopiko batek aukeratuak izango dira. Diruaren arabera baino gure intentzioa behintzat izango ditzake Gipuzkoako hiru gune hartzea, ez? Donostialdea, Tolosaldea, Debaldea, hiru gune hartzea eta hiru hiritarren epaimahai egitea. Hau da, hiru hogeita hamarreko taldeak izango lirateke egin, hogeita hamar personak egingo duteke teknika honen bitartez gai honen lanketa. Eta bueno, momentu honetan ja harremanetan gaude ba, horrelako lanak egiten duzten enpresekin, enpresa demoskopikoekin, eta guk lehenengo momentutikan anistasuna nahi dugu, nolabait garantizatu, bermatu, neutraltasuna, hain gai korapilatxu batean, bueno, mitzat bi horiek, eta gero, Josebak esan duen bezala, jarri nahi deguna da teknika hau adostasunaren harira baita ere. Eskartak nesko esan du, gai ez berdinak landuko dituzte, persona hauek, bintzen dien persona hauek, gai bakoitzean egongo da aditu bat, ez? Ba, postura bat eta aurkako postura edo presentatuko ditunak, ez? Eta gero, ba, dinamika ez berdinen bitartez landuko dute gaia persona hauek. Orduan, gure asmoa, desde luego, da hiru egitekoa, baina garestia da, produktu garestia da. Bueno, lortzea persona, hogeita hamar persona horiek eramatea, horako gune batea, eta egun berrian eukitzea, lanketa handia eskatzen du. Jende asko ez dalako prestatzen, eta horrek eskatzen du, enpresen aldetik, lanketa handi bat. Horregatik, gure diruaren behar hori, benetan nahi baldin badugu, ba, lan txukun bat, lan zabal bat, eta, bueno, gizarteari begira, bere pixua izango duen, ba, ariketa bat egiteaz. Bai, bakitu. Euskara esan dutekatu esan dut, batzaren musietan nola joan goran, eta bi euskara. Gure asmoa, beti azaldu dugun bezala, bi fasea ditu, bata erretarren parte hartze fasea izango ditzake, ba, teknika honekin aurrera emango gendukena, eta gero, ba, hemendikan ateratzen dana, editar epaimahai hauek, nola baitere, adosten duten hau, pasatuko litzake uda hostian, ba, bai mai teknikora eta mai sozialea. Eta txostenaren idazte maila. Orduan, hor, mai sozialean, mai teknikoan, ba, bueno, ba, espezialistek landuko luteke herritarren handik jasotako informazioekin, eta gero, beraiek aportatzen dutenarekin, landuko luteke ba, beharrain bat informazio, gero, idazketa maiak urrengo pirruja idatzi dezan, eta gero ba, guk nola bai ere txosten hori, ba, ez bakarrikan txostena, baizikan txosten hori nola gauzatu den prozedura, ez? Azalduz, ba, nola bai ere junta generaletan edo batzar nagusietan ba, politikoa imango diegu, garbi, jakin eta ikusi dezaten, bueno, gauza bat da, garbi, lanketa hau pendiente daukate, egiteko daukate.
eta guk mai gainean jartzen diegunean esan dugu, bueno, hau egina dago, eta egina dago berme guztiekin. Beraz, zer egin behar zute honekin? Berriro dena egin behar zute? Edo honek ez du balia? Bueno, hoi da pixkat jarriko dioguna mai gainean. Bai, Space, gune irekiak, nola baitere, ba, bueno, ba, iritzen zitzaigun, murritza dala baita ere, alde batetik anion pertsona ba, interesgarria da, eta bere bermea guztiak eskaintzen ditu, baina aldi berean, iritzi zitzaigun Gipuzkoa zabalean eskaini behar gendula aukera, ba, herritar ezberdinek eta sektore ezberdinek baita ere ba, landu dezaten gai hau, eta teknika hau, ba, formato hau, iruditzen zaigu oso egokia dela, bueno, espazio batean, ba, jende mordo bat, honek posibile egiten du jende asko, uste, mila eta suna biltzeko, eta teknika honen bitartez gai bat jorratu, gai bat ibueltak eman, eta jendeak elkarrekin hitz egiteko, elkarrekin eztabaidatzeko aukera ahalik eta sanoenak bultzatzea. Ba, bere alaxeia martxoan nahi dugu ja lehenengoa egin, lasarte usurri inguruan, eta gero, ba, horrek pixka baita ere eredu bezala balioan izango du, ba, Gipuzkoa zabaleko beste edozein gunetan, ba, modu ba, bertatik gaina herrialde ezberdinetatik sortu daitezkeen beste ba, gune ireki hauek martxan jarri altza. Beno, Joseba gaipatu duen bezala, ez? Guk hemen gaur Ernesto Ganuza kartzearen arrazoia, ez? Zan pixkat, bueno, gardentasuna, neutraltasuna, anistasuna nahi degulako lehenengo gunetikan bermatu, eta iruditzen zaigu ba, medioek, komunikabideek hau nola baite gizarte erate behar zutela, eta gizarte dune Gipuzkoa jakin behar dula, bueno, ba, prozesu partartzaile hau martxan jarriko dela, eta denok daukagula zer egin eta zer esan, bueno, ba, gutxienez, ba, hain azuspaldiko urte hauetan hain korabilatxua izan den gai honi, ba, herritarrok ere, ba, gune eta leku bat izan dezagun, ba, gai honi, ba, bueno, buelta batzuk emateko, behintzat,